Ipar horratza liburu bilduma, eh, azkenian liburu sintetikoak egiteko egitasmoa da, eta kaso honetan, mamuari so izeneko liburu honen kasuan, eh, forma, aukeratu dugun formatu elkarrizketaren da. Idoia zengotita bengoak egiten ditu galderak eta neuke erantzunak, eta formatu horrekin nolabait bideratu nahi izan dugu eh, tensio bat, e, gaiaren sakontasuna batetik eta e, bestetik bilduma beraren asmoa hau da, era sintetikoan eta era zuzenean hainbat gogo eta plazaratzea. E, irakurleak e, erabaki beharko hu, lortu ote dugun, baina behintzat hori izan da gure, gure asmoa. E, mamuari iso izenburuak mm, erantzuten dio eh, irudikapen orokorra emateko borondateari. Neoliberalismoaren inguruko gogoeta da, liburu hau neoliberalismoan gainekoa da, eta azken finean, ba, adirazi nahi genuna zen, neoliberalismoa ez dela soilik e, dinamika ekonomiko bat, asko zere gehiago ere badela, eta nola bai saiatu gara hori e, azaltzen, ez? E, horretan sakontzen, azken finean e, jendarte ulertzeko modu bat da, instituzioak eta gobernugintza ulertzeko era E, arrazionalitate bat maila sakonean baita ere gobernugintzari dagokionez eta azken finean horrek izuarezko eragina du gure eguneroko bizitzan Eta horregatik mamuaren irudikapena baliatu dugu. Azken finean e, neoliberalismoa edo mamu hori ez da bakarrik kanpoan dagoen zerbait, gure baitan ere badago, gure bizitzak baldintzatu dituelako eta askotan konturatzen ez bagara ere geuk ere erreproduzitzen, birrekoizten digu ditugu e, neoliberalismoaren funtsa edo joera edo e, oinarri batzuk, ezta. E Hor e, liburu honetan egiten dugu gogoeta bat, esan bezala neoliberalismoen inguruan, baina e, bere ibilbide historikoari erreparatzen diogu kezka batetik eta da e, gure buruari galdetu diogulako nola lortu duen bere nagusitasuna iruditzen zaigu ariketa emankorra dela hori, hau da, bueno, neoliberalismoa deitzen dugun hori zerote den, hori da, bez, asmo bat eta egin behar bat, baina horrekin batera, ados hori zer den ikusita edo nola baita zalduta, eta zergaitik nagusitu da, ezta? Ta hor dago irakurketa bat egin beharra, batetik zertan asmatu duten ikusteko eta bestetik ezkerrak eta askapenaren aldeko indarretan e, gure esparruan nolabait e, zer egin den gaizki nun egon diren katsak nun asmakizunak eta bar hortik badago ikasgai emankor bat ateratzeko aukera eta saiatu gara e, garatzen ez baina e, liburuaren hipotesia edo ideia nagusia da neoliberalismoak ongi irakurri duela e, beraren dako ze, ze garrantzizkoa den buru afera. E, neoliberalismo azken finean desdemokratizazio egitasmo bada, da, e, nolabait boterea gutxi batzuen eskuetan uzteko dinamika luze eta arraldoi bat, eta e, hor badago buru jabetza herriaren gandik elite gana eramateko borondate bat. Mm? E, borondate horrek markatzen du neoliberalismoaren ibilbide historikoa eta horrek zerpentsa eman behar digu. E, neoliberalismoaren edapenean e, buruia hain importante izan bada askapenaren ikuspegitik e, aztertu beharko dugu zeregin daitekeen horrekin. Eta horre ondorio bat e, ateratzen dugu eta da buruia betza onarrizkoa funtseskoa dela e, edozein e, askapen egitu asmorako. Horrek ez duesa nahi kaso guztietan berdin formulatu behar denik. Baina Euskal Herriaren ikuspegitik nabarmena da e, Euskal Herriaren buruia betza, es, estaturi gabeko herria garen einean, hau da gure, geure estatu gintza, geure instituzionalitate propioanen eraikuntza, funtzeskoa dela neoliberalismotik aratago joan ahal izateko. Hori da, tesi nagusia eta horren arabera planteatzen duguna da, garaia dela formulazio teorikoetatik aratago joateko. Ezkerra oso abila da alakoak, ez, bai diagnostikotan, bai kritikotan, baina e, erronka nagusia da azken finean alternatiba gintza. Beste nunbait eta joan beharra dago. Eta horretarako, iruditzen zaigu, bi direla gakoak. Alde batetik, nora zoazen jakin behar duzu, beste munduaren ulerkera behar, behar duzu, ezken finean, beste zibilizazioa ulertzeko modu bat, beste zerumuga bat, e, eta hori askotan eginda, baina horrekin batera beste behar bat ere baduzu, eta da ara iristeko bidea hori bideragarri egin behar da, ongi dago beste mundu bat irudikatzea, oso ongi dago mundu honetan zer dagoen gaizki diagnostikatzea eta plazaratzea, e, baina azken finean behar dena da transiziorako plan bat, proposamen bat, eskaintza bat. Eta hori oso importantea da eta horregatik nola bait e, ideia da e, mamua e, gainditzeko ezinbestekoa dela mamua ezagutzea eta horregatik mamuari so egitea beharrezkoa da in zuzen ere hortik ondorioztuko ondorioztatuko dugulako e, buruia betzaren defentsa benetan neoliberalismotik aratago joateko ekarpen handia dela. bai. zetxapa. Momentu batean...